Eguerdion berriro guztioi, gaurko honetan Lekeition gara. Gizonezkoek badute 12. jardunaldia Euskolabel Ligan eta El Correo Bandera izango dugu jokoan, Kutxabank sari nagusia eta lehen txandan atzoko lau apalenak izango dira. Lehen kaletik Lekitxarra, bigarrenetik Ondarroa, hirugarrenetik San Bertolameu eta laugarrenetik Santurtzi. Eta gogoratu zelkapenean hauen artean Kaikuk 44 puntu ditula, Ondarrako 29, Kinkalarrian Santurtzi playoffeko tokian 27rekin, San Bertolameuk 5 gutxiago 22, baina errenta murriztea lortu du. Era batera edo bestera, zigorrak tarteko eta bar, baina San Bertolameu Santurtziren gandik hor 5 puntura urbil. Gaur da meiraren eguna, 5 puntura du Santurtzi ondoko kaletik eta noizbait egitezkeroz gaur egin beharko dute, Mikel. Hemen etxekoak, Lekitxarra, Osertz Aldai, entenatzaile eta arraunlari, eta hor Robles gaztea hanketik, Aginaga entenatzen ari da Kepa, baina oraindik punturik egokien hartu gabe edo, hemendik gure bultzada berari, gora bera izan baitzuen eta ez txikia, hor lanean ari zela baserrian istriputxo bat izan da. Gaur Aritz Murphy, bosgarren tostan, neko atutxa eta Aritz Urtu eta atzuaritu ziren mutilak, lehorrean geratu dira lehen biziko kaletik. Ondarroa. Errasti prestatzaile, Arrinaga patroilarekin, eta gauza gobeto ikusi eta Gaztei aukera gaur Errastik berriro. Bueno, azkeneko estropadetan egia esan, emaitza honak etortzarekin batera gutxi ikutu du Iñakik trenerua, gaur una espedia launeta, bosgarren tostan, ekaitz badiola hirugarrenean, muga itzelu aldatu du. Baborretik, istribu horrela. San Bertolameu, Sart egin beharrean, David Costa, entrenatzaile eta arraunlari, hor Ababorren erdian, eta, mugimendu gehiagiez eta azken estropadetako pausu hori mantendu nahian, Ibon. Hori da, Francisco Rodríguez, eramandu estribor espaldara, gaur aurrekalari Castelao eta Parada ibiltzen dira, hortxe, gaur, beirak zer erakusten duen, entrenatzaileak kostak izan dugu, Morales, gainezka datu zen. Eta laugarren kaletik, Santurtzi eta patroilanetan, Ander Fernández, roke historikoaren semea, Jesus Fernández Ziriloren semea. Hori da, eta gainerako 13 arraunlariak, atzo kaleratuak izan ziren, Cristian Garmaren burutik, zenbat gauza, ze burutazio, keska, azkeneko 15 egunetan, denetik entrenatzailea erabakiak hartzeko dago, eta hori erabaki du Javi Polo. Eguna ongi biurria du baka, Santurtziko patroi gaztean. Alaxe da. Ontziak hementxe prestatzen, epaileen deia noiz jasoko, eta hor Lekeitioko tainero ikusten dugula, gaur azken laneuna duen Gallete Beitia lankidea, laguna, agurtuta zorionduko dugu, eta berak egindako ibilbide bikain hori Euskal Irrati Telebistan txalotu egingo dugu. Eta bide batez, Iñaki anaia, osasun gora bera batzekin dabilena eta nire aspaldiko laguna, ikasketa laguna, gura ere agurtuko dugu. Animo eutxi! Begira, Mikel, hor ze errepunpa. Hor sartu egiten da hori, estropa ere, alkaldiarekin, Santurtzi. Hau eizer gehiago gertatu bertzaia hortan. Madarikazioak jota, eta loteria joka bezatela. Bigarren aldiz, hirugarren aldiz, egia zan horrek ere transmititzen du, nolabait egon ezin hori eta tentsio hori, Niretzak oso esanguratxo izan zen, atzoko irteera. Horrek adira zen duzen den taldearen egoera. Deskalifikazioa baino gehiago. Deskalifikazioa lehia barruko gora bera bada, eta tentsioa, eta agian gaizki ulerturen bat, edo, nahi dana. Baina hasieratik batasun falta. Hori baina oso batasun falta argia, kontzentrazioa edo nahi dena. Ezin eman buelta presioari eta hori oso laguntxarra izaten da. Eta Santurtzi, eta askotan esan dut, arraunean nire ustez oso txukunari da. Ematen du pronto dituztela. Ez dakit, giro ezoten den gozatu. Okerrera ez du, egin behintzat haizeari dagokionez eta ez.
Semaforoa keinukari. Laurak prest. Bai. Bandera txuria, semaforoa berde, badoa. Bai. Bueno. Hasi da baleia. El korreo bandera jokoan. Hemen da. Etxeko trainerua Lekitzarra, aurten gehienetan bigarren txandan ikusten ari gara, zailkapenak hori agintzen du, baina atzo nahi bezain ongi ez, Hondarribian, entenatzailearen jaioterrian, eta ea gaur, izango dute gogoa, denboraldi osoan zehar erakutsitako maila on hori azaltzeko berriro. Begira, egitatik atzea, hasiera. Zamerto Lameu 2 segunduko galerarekin, oraindik minutua bete ez denean. Bueno, David Kostak esan digu, Mikel Piltze genetugu eta gazte asko dauzkala eta batez ere antzematen ari direla Galiziako ligatik unea dagoen jauzia. Hanbaz egitela, bigarren minutuan edo zazpigarren edo 13garren, baina ondokoak eroriko zirela. Eta hemen ez dala inorero. Bai, esperientzia hondiko arraularia da, eta diplomatikoa ere bai. Guk badakigu, berak zer eskatu zuen, gani berez zen entrenatzaile eta kirol burua klub horretan, eta berak proposatu ziotenean kargua eskatu zuen bai, baina goren mailara joateko fitxaketa behar ditugu, ze fitxaketa heldu dira, Bilaxoango Patinotarrak, eta gero Enrique Rodríguez, eta, bueno, Aresetik, ez? Eta joan zen urteko Aresetzen hain ongi bilik. Aurten alderantziz Ares, izugarrizko erakustaldiak ematen ari da Galiziako ligan, ez? Alegia, berak gehiago nahi zuela, berak kaikun arraun egin du, berak badaki hemen zer dagoen, badaki zer dagoen hemen, ez? Baina, hiru ez dagoenean, ez dagoen lekutik ezin da atera, eta zorretan sartzea ere ez da konbeni. Klubaren etorkizuna kolokan jartzen. Etorkizuna bermatuta du Meirak, behontzi bat badu. Hain zuzen, Espainiako txapelketara, orain jokoan izango den txapelketaran Galizian, behontzia bidali. Kabok ere bai, eta Kabo sartu eginda, finalerako gainera behontziarekin. Atera, Espainiako txapelketak zen balea duen. Hori da, non dagoen gaur, pentsatu beharko lukete, ez, Espainiako Federazioko agintariek. Bueno, gugurera, Lekitzarrak errenta eder hartu du eta. Eta Santurtzi kanalaren gainean nola zijoan. Ja, Santurtzi orain txandako azkena da. Atzo Hondarribian aurretik ari ziren, hasi ziren ondo, goraberen aurretik. Santurtzi duen arriskua da buru horiek lanean hastea. Eta baborrera begiratu eta ikustea Meira aurretik dara mala. Urkotxea bera isiltasuna antzuten dugu, bai. Bueno, espero genuena, ez? Lekitzarra eta Ondarroa alde batetik, baina Lekitzarrak errenta hartuta, eta gero Zamerto Lameu eta Santurtzi beste aurrez aurreko burruka batean. Eta bazepalan Santurtzi. Ondarroa, presari gabe, ugi arronean bi, iru. Oita mairu pala. Begira, Mikel. Lekeitiok, ala propio. Bueno, Garbiunaren bila bigarren kalea, eta Meira eta batez ere Santurtzi, hortxe ura bera doa, kanalaren bila edo. Lare un metro pasatxo horrendik, kanpoko balizara iristeko, Lekitzarra ondo, kartea zabaldu. Atzo gertatakoaren inguruan, epailea bera, torri zait? Joseba Bilbao, bai, beno, eta bere bertsioare kontatu dugu, eta oso azkar gertatu zela dena. Nik esan diot, nire ustez berandu ibiltzen direla, eta etzu ere bai, esan diot. Nola baitere, kaina hartu zioa, egora hain azkar izan zen, eta esan diot nik ustez, bandera urdina eta batez ere horiarekin azkarrago ibili behar dut. Bandera asko dira, eta jokoa ere, bada, baina zailtasunak ere bai itxasoan eta... Ez dit ezetzik izan. Ez da erresa. Ez dit ezetzik izan. Eta gero bestea, kaikuren atzoko maniobra, intentzio osoarekin Jimenok berak izan zigun bezala. Zigorri gabe ateratzea, abordai bat,
niri ate oso arriskutsua zabalik uste. Ate hori lehendik handago zabali. Pasaden urtean irekizan. Egin zituzten bilerak eta patroiei emandako azalpenak eta nolabait askatasuna duzu zure kalean nahi duzuna egiteko. Bai, nahi duzuna bai, baina... Abordai bat kontzeptua bera, utzi bat bestearen kontra, txasoan, gaizkitzea dago, eta gero, arristua dakar. Materialarentzat eta arraunlarien zat. Atzo adibidez, errepaso azkar bat eginda, ziago gaur da, izan zen hasieran Kaikuren aldetik, elortegi txapaz eta arrauna bildu eta nolabait mugitu azkar konpondu hau, ez? Modu bat esateko Santurtziarrei, hanka egin hemendik eta, baina hori gertatu zen. Bueno, baliz hor da, 3 segundo, ekitxarrak Ondarroari. Ziaboga, oso ongi lekitxarra, Ondarroa... Bai, Santurtzi eta bi. Beirak... Beira Santurtzi da horretik. Eta ziaboga begira, Santurtzi gainera, Erne ibili behar da, oainik ez dute astuta izango, aurreko asteburuko gorabe. Bueno, bigarren luzean sartuta, Lekitxarrak Ondarroari 2, San Bertolameuri 8, Santurtzi 11. Eta Meirak olatu hartu du. Bai, horre ikusi dugu. Helikopteroko planoan, Meirak olatu hartu du. Momentu kritikoa Santurtzirentzat, eta goitik hemen Lekitxarra. Bai. Zikina, kalea oso zikina dago. Oso zikina ere. Eskei! Segi eskei! Atento la tua! Gauneri! Zukilaldi hona egiten Lekitxarra. Mira, Santurtzi asko sufritzen. Orain asmatzen espadute poparian jai dute. Jai dute, zeren arronketa galduko dute, erotu ingo dira, burua lanean hasita. Piztualdi bat behar du Santurtzi. Eta haue berriz, begira, Santurtzi ikusten dute 7 segundoko atzerapenarekin. Eta ora. Eta etortzeko kale txarra ez du, Hemen Ondarrutara. Etortzeko kale txarra ez du. Arreio Gaxorik eta Aristi. Estriborretik hor hankeko lanetan. San Bertolameu eta Ondarruren artean 2-3 segundo ditugu. Zientzia eskatzen larrinaga zen, ez? Bai. Buena, ai! Aita entra, Atento! Santurtzi. Hogeita hamabost paladan. Begira, Lekitxarra, iruditzen zait baborrera etorri dela. Zikinari hanka egiteko. Uste dut bigarren kalean izango dugula. Lekitxarra. Ez, Begira, etorri da begira. Bai. Bai, ez kaleari eutxe egiten dio, Santurtzi eta Santurtzi ekarri ditu, pixka bat. Une honetan, 18 kilometro orduko haitzeak. Hemen helikopteroak ederki jokatzen dizkigu ontziak. Santurtzi atzera gore ibili da, Bai, Bitraineru, Lekitxarrak Ondarroari. Hemen goikotxa. Zer remana berriz amaitu batzean, gozertzan da izan ere. Horrenari lotuko dira gehien. Segi, hay que ganera! Eko trampaldura da. Segi! Agua! Aprovecha! Batua, ¡Acera! Zuan hogeita malau. Traineruko errenta, hortxe dago, aurreti Lekitxarra. Ondarroa. San Bertolameu eta Santurtziren artean 5 segundo. Bizini da orain dizotera. Olatu bat beharko luke eta irura ere bai. ¡Salta! ¡Garbi! Bai. Liona. Beira posturari. Bora egingo du GPS-ak. Hiru traineru. Beira Ondarroaren gainera, Bai. Eta beira Ondarroaren gainera. Hartu ditu. Harrapatu ditu. Garbita, 6. Bueno, eta oraindik Santurtzik badu aukera, Ea ba. Bai, baina minutuak aurrera, Mikel. Bai, eta 6 segundo. Orain olatua Santurtzi, begira. Oraintxe. Militan Ondarrutarrak.
Zer burruka, Ondarroa eta San Bertolameuren artean burruka. Eira Larrinaga, kaelari helduta. Zeinen erraz dakarten, nola mugitzen dira. Luze honetan hautsi du, Lekitxarrak. Beste Ondarroak. Lekitxarrak 3 segundu luze zituen, ialau ziabogan. Hori zen errenta, orain 13 Ondarroari. Luze honetan 10 segundu. Bigarren lekurako dago, Bai. Kera garri. San Bertolameu, gora etorri da. Bestea, San Bertolameu. Amalau segundu, 13-14, errenta ederra Lekitxarra. Gorostiza. Hor dira, maniobran. Une gara itxarreko olatua. Gara itxarreko olatua. Eraman egin du. Gara itxarreko olatua. Itatzeko biak, Castelao prest. Kosta bat aurretik Galiziarrak. Gaziagogak. 10 eta 38 Lekitxarrarentzat, erteeran. Ondarro azkarrago zuzentzen. Bai. Ondarroa, bai. Orain kosta bat aurretik Ondarroa. Batatzetik sartuta bat aurretik atera. Eta Santurtzi 24, Santurtzik berriro galdu. 9 segundu, urbildu da, eta orain aldendu. Ea orain Brankaz, bigarren luzea. Gaur ponek itxura oso txarra. Brankaz, estropada 3. luzean sartuta. Beno, orain Ondarroak nik uste dut kanporantz berriro ere, behirarekikoak egin beharko lituzkeela. Barrela sendoa da. Hau, ez da atzoko Lekitxarra, Ez. Hau, demoraldi osoan ikusi dugun Lekitxarra da. Bai. Ondarrutarrak orain Brankaz, segundutxo bat aurretik dira, baina San Bertolameu hor parean. Eta Santurtzik burua oso hotz mantendu beharko du. Eta Santurtzirentzako horrena litzateke San Bertolameu Ondarroa gainditzen. Ara, begira, Lekitxarra bigarren kalera, nabarmen, San Bertolameu laugarrenera eta Santurtzi bosgarrenera. Hemen batez ere laugarren kalean maniobra hau egitea oso ohikoa izaten da. Zergatik, bai zuzen ere, azpian ikusten dugun horregatik. Konera gehiago, gaurko parteekin eta korronte gehiago, azpian kanalak daude, horren bi. Ze dotore Lekitxarra. Demoraldia handia egiten 8. zelkapenean, 54 puntu, kaikuk baino 10 gehiago. Eta txalogarria, Osertza Aldai eta bere mutilak egiten ari diren lana. Burua mailari ustea zen, Oso 54 punturekin, gaur-gaurkoz, kabuk eta jabera, gertuago daukate, atzetik datorren kaiku baino. Eta hori gutxi balitz, Robiko mutilak ere sendotzen, ez? Robles, Murphy, Bizar ere barruan dago, Aimar Zatika. 11 Robik, Hor da. nire kontuetan. Alaxe dira, 11. Eta hori edo norke ezin du egin eta ezin du erantzun gero maila honetan. Bueno, Brankaz orain Ondarroak ies egin dio San Bertolameuri, Lehen biziko ziabogan, Ondarroa beiraren aurretik 6 segunduko abantailarekin zen. Ematen du orain ere horretan ari direla. Brankaz hobeto doa Antiguako ama. Eta Santurtzi alderantziz orain erortzen. San Bertolameu eta Santurtzi tartean dutela ikusten duzue 8-9 segundotan. Orain, niretzat Santurtzirentzat arriskua da, uste dut, ligazi ezkeroztik lehenbiziko aldiz, San Bertolameuko arraulariak pentsatzen hasi diren. Ahal dutela 11. lekuan bukatu. 11. bukatu. Eta hori ez da... Aurrengo estropadak haien etxean dira, Galizia. Estropaderen boizetxuak, eta abar. Gogoratu behar da, gaur 12. jardunaldia da, 18 estropada direla, zailkapenaren behekalde hori, abuztuan erabakiko dela, haientzat. Guztira, 20 estropada dira, baina 8 bakarrik pasako dira, azken bi hoie jokatzera Bermeon eta Portugalen. Eta Koruñako lehenbizikoa bukatu dutzen ez, beraz, 17ekin. Hori da. Begira Ondarroa, orain bai, ari da tartean zabaltzen, berriro.
Ongi bukatzen ditu estropadak, Ondarroak, Lekitxarrak bigarren luzean egin du zuloa, Orain ere, bai. orain 14tik 17ra igo Modu du Franka progresiboan Zerrenta. ari ateratzen. Hain zuzen lehenengo luzean Lekitxarrak Ondarrori 3 luze, atera dizkio ia 4, eta orain ere hori errepikatzen ari. Hogeira. Belaontzi hura. Begira, belaontziak nola dauzkan, oial horiek, horrek erakusten dugu, aizean onde izartzen den. Jutu erdiko atzerapena Santurtzik. Zamertolameu baino 7 gehiago. Lekitxarra gozatzen. Bosei lanean. Harin ikusten da ontzion. 33 palatzen. Lekitxarrei buruz esan behar da baita ere, dira batean dira balizan, baina beste kluetatik fitxaketak egiten ere abilak izan direla, ez? Elantxo betik, atutxa, handik ateratako Ruiz hau deustun ere ibilia da, edo urtueta, mutrikuarra, ze harremana dagoen Lekitxo eta mutrikuaren artean, da, bai, ara bialtzen dituzte, nolabaiko hortzera, Zailtzeko eta arrobiko gero... mutilak, eta han bertan bat egokia ikusi dutenean, ura ere integratu eta elkar lagundu, Mutila ere guztuka. ura ere bai, gora, noski. Mutilen helburua beti da, goren mailan aritzea. Hori da. Bueno, Lekitxarra joan da estropada bikaina egiten, eta atzetik hortxe, 5 segundoan. Ea, orain bueltan zer gertatzen den, ziago Leno gaztea, jandizkio, meirak Ondarroari. baliztzak hortxe dira. Abisua Jurgi, gorosti zen. Estatekoa, bai, Arrura. oso. 16 eta 43 Lekitxarraren denbora. Ea ze jorea egiten duen orain, zagoak. Ea pikarren kalera joaten den. Ondarroak Atletik 6 Ondarroa. segundurekin, ekingo dio maniobrari, Galiziarrak atzean utzi ditu. Beñatik, bai. Txe, 17-0-2 Ondarrutarrentzat. Eta Zamertolameurentzat 17-0-8. 6 segundo. Ez dira txarra, Pantalla una, Ondarroak. Bai. orain sotera. 17-18. Ze gurutze bidea, arraulari hori. Urutiegi daude. Gaurko itxaso honekin posible da, bai, posible da. 10 segundo errekuperatzea, baina errexaz. Hor da Lekitxarra. Hogei segundola, Begira, zatu. Bai, Behar du, behar du. Santurtzik hor, asmatzea. Baiaran, zuloan alegia. Gaur ordezkoen tostan utzi du. Adipolok eta Ander Fernandez ari da lanean. Gaztea. Jesus Fernandez Ziriloren seme arroke historikoa. Ederatzire ebili daune batean meira. Ondarroaren gainera, Ondarroakoren kalearen defentsa, kalea balia dezake, meirari ez usteko etortzen. Iradaki Inigo Larrinagak. Ez da atzo goizean hasitakoa, Ez. 4 segundo. Zuloa meira koren txartu du, eta zuloan Ondarroa, eta orain Ondarroak hartuko du hori. Baina 31 eskutik orain Ondarroak du. Bai, eta poparian Zamertolameu Argi orain norabidekin eta kontu horiekin. Epailea ere, Arne hor dator bizkor epailea. Bigarren kalean Ondarroa, iruditzen zait, ez diola utziko Larrinagak. Erori da Santurtzi, Ia 40 segunduko atzerapenarekin datu. Meira kalearen mugan. Olatu bateko aldea dago, ez gehiago bi ontzien artean. Bien bitartean Lekitxarra errenta zabaltzen 22 segundore. Eta Lekitxarrak zer egin du bigarrenera etorri, gero 0 kalera etortzen. Gero aprobetxatzeko. Hori ere ikusten da askotan, maiz, hemen, maniobra hori.
Olatua, ondarroak hartu, orain zulua. Serio, proa! Abestea. Zeinek gehiago eta hobeto zukutu hor dago gakoa, Abiadura horretan, balada bat, ez? Bat gehiago joan, bi irutos. Egira ondarroaren zatu negozoa. Oso ona. Ontxe. ¡Quieto! Kalearen defentsa eta Mikel Arauz egindako oso ona larrina garena. Gutxi ez, Meirak olatuari nolabidea galdu eta erbitzatzait irabazi diola. Hanka, bai. 23 segundotara, Lekitxarraren atzetik Ondarroa. Begira, orain Meirak ezin etorri. Bai, hor beste olatu batek ies egiten badio, akabo. Bigarrenetik baino, Meirak ezin olatuaren norabideari Santurtzi ere, jarraitu. ari da, metroak egin zerbaiten bila, baina azken tokian eta oso urruti dato. Begira, orain, horrune batean eutsi dio bere kaleari larrinagak, eta nola baitere, atera du lehiatik Meira. Bai, bide batez, mesede galante egin dio Santurtzin. Kalearen defentsa, hau ez da atzoko kalearen defentsa, ez? Kalearen defentsa, ez da Jimenok egin zuen atzoko kalearen defentsa. Iruditzen zait, diferentzia begibitzako den. Barruraino! Bat, sartu proia! Eta orain bigarrenetik lehen biziko da. Goikotxea. Amore, eman nadator Meira ere, ikusi du, zinezko izango dela Ondarroa gelditzen. Baina jo beharra dauka, 17 segundo Santurtziri, gero beste pakarren bat sartu da dintartean. Litekena da. Erresa ez, baina hemen Lekitxarra. Olatuarekin. Elbuako balizara dator, Salen Txalo artean. Hor da, Zuntza Raun elkarteko horrezkaritza. Bai Lekitxarra! Ikain, 21 eta 24. Bigarren Ondarrutarra datoz. Horte olatu bat. Bigarren Antiguako ama. Xapo patroia. Bai. Nik ez dakit gero patroia honena hori kontuan hartzen diren horrelakoak, baina, 21 eta 59. Meira ere ongi, Hemen Meira, bai. Puntu bat gutxienez errekuperatu dio gaurkoan ere Santurtziko soterari. Hemen dator Santurtzi. Eta bukatu dute lana. 22-0 Zamertola meurentzat, Santurtzirentzat 22 eta 26. Iragarkietara goaz, Jaun Andreo. Agurbero bat berriro ikusentzule zareten guztioi. Izuntzako aposi dira, Ibon. Bai, egoteko motiboa badituzte. 21 eta 24. 25 segundo bigarrenari. Zamertola meu irugaren. Eta Santurtzi 51. Aurrera eritz! Gurekin dugu Iñaki Goikotxea xagua, etxean, estropada itzela, eta gaurko estropadarekin konfirmatu ere, atzoko istripu bat izan zela, ezta? Bai, hori izan da gaurko asmua, ez dakinik izan zen, gauza arraru izan zen argi dokeuk faia gendula, ez dakinik burua itxeko estropadat baukaun edo naizta hori esan ezpentsateko hori buruak berez funtzionaten dau, da ez da itxo hori izan basan edo egoeria bera, baina bueno, kontua da, gaur egin dugula ustot gure mailako estropadia eta alde horretatik posik. Kalei dagokionez, lehenengo kalea tokatu zaizue, pentsatzen dut gustora, hemen laugarrena da igual inork ez nahi ez duena. Ez da gitxe, gure altizien arabera izaten da, ez da gaurko aixiaz, igual mende balago bada aixia, bai badauke barrukuak babez gehiago, baina ez da gaurko kasua, eta orduan ikusten nahiko antzera dago, zela gero korronte aldetipe, ez dut uste gaur dago nik normalian egoten dan korrontia, orduan ez dakit danak antzera batera badago, oso nastata dago
Danian egila esan, eta guria bakarrik proba dugu, ezin jote esan bestikaitxik gero ikusten da, ezta, estropadak amaitzen dizenin, hau izan da honena, hori bestia, da horre kontu horrek. Askotan pinganilloen erabilpena eta, bueno, ja oso barneratua dago arraunean, entrenatzaiekin komunikazio mantentzeko, zuk entrenatzaile hankan duzu, ez dakit, pareja ederra egiten duzu sortzeketazuk. Bai, hor gero pinganilloan, gero Josu dabil, eta hori gaur egun ezinbestekua, ez da, ikusi bestela atzo ze pasazan, eta nik gaur esaten dixotzat. Esan momentu oro, ze kaletan gauzen, badazpadan be, holakorik ez pasateko. Gero ja bigarren zatizan, estropako bigarren zatizan, ja aldi euki dugu, eta nahi dugun lekura joan alixan gara, baina bai, hor pinganilloa martxan hiltzen da. Zorionak, xagua, eta ea, azkenean non amaitzen dezuten. Ia isapurtxu batek altzaten badau, eta gora. Ara, zer eskatzen duen, ara. Bai, zenbat behar du, minutu erdiko aizea. Bueno, konforme nago, aize honekin iruditzen zaiten, normalean iparrak berdindu egiten du, baina lekeitio negoteko eta Maria ia bizitan, nahiko berdina dagoela, Mikel? Alegia, mendebaleko joera hori ez du, zuzenagoa sartzen da, eta horrek iruditzen berdindu egin duela dena. Hemen Donostiarraren eskifaia, eta hor brankan, aurrekalari lanetan, meitz oso galiziarra. Aipagarria, Beñate Izagirre, eta Leibarren arteko tantza, ez? Bai, bueno, atzo Beñate Izagirre ikusi genuen, horrenketik, badakigu aruntza eta onuntza biltzen dela, arraunlari hori, eta bestia deigarria edo, bueno, Adrian Meitzoso gaur aurrekalari aurten, uste dut, 3. aldiz. Bueno, eta bestetik Kaiku errepasatzen badugu, hankekoa gaur, Elortegi eta Dragan Silbiu, eta patroinanetan barela. Hori da, atzo pentsa, Dragan 5. tostan, Elortegi estribor espaldan aritu zen. Eta hortaz gain, Solaman Rau eta Gorka Arostegi ere sartu ditu, Jose Luis Kortak. Hemen Galiziarrei dagokienez, bi ordezko ekarri ditu, Damian sartu da gaur, hain zuzen Luis Gonzálezen anaia, eta gaur patroilanetan Trinanez, eta Silbari atxedena. Hori da, horren, eta nola baitere, hemen Getaria. Diego Suarezek segitzen dio erabaki horri, azte bukera patroitzean, bi patroiei estropada bana emateko. Eta Getarian, horri ikusten dugu Delaoz eta San Sebastian, ez? Hori da, Delaoz eta San Sebastian, estriborrean, Iñaki Usinek gaur jai, Aristi Mulio beste tosta batean. Eta laugarren kale horretatik zer erakusten duen, Getaria. Bai, eta bestetik Donostiarra ere, haitzu, demoraldi bikaina egiten, horrezko txandan, eta ea gaur, nola moldatzen dire. Oso ongi ateratzen den ontzia da. Bai. Ea, gaur bigarren txanda. Polobil bat behar du nik uste dut Donostiarra. Eta Getariarren inguruan esan, Mikel, Jon Larrañaga izan dit, 7 aldiz jokatu dutela, lehenbiziko kaletik, hartzen. Ez da Bederatzitik, Bederatzitik, 7 aldiz lehenbiziko. Hori Unaxe Izagirre atzetik. Aizeak gora da xe? Bandera txuria gora orantxe. Bigali dituzte lanera. Bai. Kaiku atzera garrapatu du. Egira Kaikuren palkak edo, Zinta Amerikarrarekin gaur ere. Bueno, lortu duen errenta kontuan hartuz, zaindu beharrekoa lekitxarraren denbora, 21 eta 34. Eta lankideok ez dakize gertatu den, ez da ditorti zerbait ikusi duzuen Meiraren untzia, baina, bueno, bazidurien dena positiboa zela, gaur ere puntu bat kendu dio Santurtzire, baina, bueno, ona elmugara heldu direnean Jakobo Gaio beraien patroia oso ernegatu ikusi dugu, bueno, bere untziari joka, ez dakit bere arraunlariekin asarre edo, ez dakit, badirudi ez dituela, notizia honak ez dituela dena, bertan. Bueno, behar bada... Asmatuko nuke zer duen, jokatuko nuke kafe bat. Bai, nik ere bai, Larrinagak hor... Estiola utzi. Estiola utzi eta azerre eta petralduta, hori... Eta esan godut, Mikel, den korrek eta presa esan dakoa. Patroirik oinaren sariak esate baterako ez du aintzatatzen, gaur Larrinagak egin duen, kalearen defentsa, zilegi eta ezin hori. Tana, ez da segundotan neurtzen, Ibon. Dena ez da segundotan. Azkenean garrantzitsuena hori da. Segundoa jatea, ez, lehiari eta aurretik bukatzea, baina hor badira beste bat kontu. Segiratu gaur ere. Azkarrazko ontzi bat aurkari. Urte osoan, demoraldi osoan ari da erakusten. Ondoko txandakide baino, maila bat, edo bi, goiti da bilen. Azken aldian sentsazioa,
estropadak borobiltzea falta zaio. Alegia, onenen mailari eusteko estropada luzetxo egiten zaio. Ari naiz, urdai behi bati, ondarribi bati, zierbena bati eusteko. 4 Getaria, 6. Bai, 2 minutuko jardunean, ezin da, renta gehiago lortu. Albarekin. Ahora vamos. Eta bere kaletik, kabo etorri da laugarrenera. Alderantziz, hau astero ia esaten dugu, ez? Kabori zenba kostatzen zaion, hasieran erritmoa hartu eta bero jartzea eta hor sartzea estropadan, alderantziz gero behin sartu direnean nola bukatzen dute. Beste gaitasun bat. Espaldiko dute hori. Dena behar da, hasiera ona eta amaiera txukuna, dena behar da. Egira. Motore gara, goiti ikusi dugu Donostiarra. Menungax. Aizeak hori egin duela esan, Jon, segiotan daude, mekagoetik. Orain ikusten dugu, 8, 19, 20 anemometroa. Meira eta Santurtzen artean segundo asko ziren. Bakarren bat. Horra ero. Zorba txarra egiten badu. Orain momentuan kabo dabil. Beira. Zein nerraz ikusten den, hori da zaila, Dau. Iulako presari, hori seinale hona. Gero bestetik patroia bera ere, ez? Arkaiz Diaz horrelako egunetarako baina handikoa da, tokosa. Nik autopiruan daukat, Nire rankinean oso goian, 35 palada. Ontziak gorgo horrein. Terrible. 6 Getaria. Goga kaiku. Diferentzia handiak dira. Oso handia. Lare un metro falta dira oraindik, lare un berrogeita bat. Barizara iristeko. Acaba a bor. Bermejo. Ai. Kanpeñati Ahora izan, vamos. Behiz oso horra aurrean. Ekarri. Eta Valentziaga ba horra espalda. Ekarri atzea. Aibarekin. Bai, Valentzia gaira bat asentatuta. Hemen eta jarra. Olatua. Bakarren bati barruan joateko zanez. Marka da gero, Lehen xagua entzun dugu, isilik joateko, orain. Izagirre bera, Amorragarria patroiaren. Eta gehi. Gueni berdika. Eta berteranoa eta bestea gaztea. Atento minuto. Patroiarena, orain patroiak hor zenbat zerekin dauzkan 1000 treniruak gogortu olatu bakoitza. Ez dago patroiarentzat gauza amorragarria gorik. Estropalariren bati, kargu hartu beharra, bai, horregatik, hori ez da istripuak, bestaldera begirari eta gehienetan gertatzen. Honetan, Getari hartu dugu, lehen lekeition. Eta alde batetik normala da, arraularia jakin nahi behitu non dagoen edo... Hori da. Sei ikatze! Minuto erdi! Atento, mundila! Iontzi, Donostiarra Getariari. 100 metro pasatxo. Atzean orain... Hori Jimeno dugu, Mikel, Kaiku. Jimeno. Bai. Barela esan digute. Bai, zerrendan ere ala jarri dute. Baina Iker Jimeno da hori. Bai, beste gorputz badu. Bai. Ondila da. Honen berri badugu. Eta hau trinan ez, hau bai. Bai. Horen Getariak eutxi dio, azkeneko 2 minututan, Donostiarraren abiadurari. Eta Kabo eta Kaikuren artean segundu bakarra da. Bueno, Lekitxarrak 5 eta 40 biziabogan, orain 5 eta 33 Donostiarra. Oso egina arkaitzik ziago, oso ongi. Unax. Getariak 5 eta 40, Lekitxarrak baino 2 gutxiago. Gara itxarreko olatua Oskar Gomezi. Kaiku 5 eta 49, eta segundo bat gehiago, 5 eta 50 Kabori. Gero, San Bertolameu eta Santurtzi leduekin. Bueno, momentuz 6-6 segundu Donostiarra. Hor dago errenta. Eta adi, Meira, Kaiku eta Kaboren denboretan. Bai. Eta oso etorri da bigarren luzean. Meirak bigarren luzea, gaurko onena. Eta guarrengo ez da izan bigarrenaren pare. Antrinan ez, olatuan, begira, patroiaren posturari erreparatu. Mire, ahora engancha peso proa.
Zortzira doa tartea. Donostiarra ondo. Kabo eta Kaikuren artean beste burruka badagor. Kabo norabila galduta, begira. Horren nola joan den. Norabila galduta, Kabo, Eta laugarren kaletik, guri oso Getaria dato, Han, Kaikuk hartu du. Eta hor, lehen saguak esan digunan, aizea zuzen. Nola sartzen den. Getaria 7 segundura da, Donostiarraren atzetik. Tarte hori ez da handitu. Kaiku bai, 6 segunduko galera du. Kabo ere hor da. Segundu bakarra, Kaiku eta Kaboren artean. Agora bat. Begira, arraun txikia dantzan, Hogeita masi paladan. Arrauketa sentatuta. Baina, bueltan Getaria ere erantzuten ari baita. Getaria oso ongi dato. Getaria oso ongi dato. Begira, bostera umendu da. Laugarrenetik. Bai. Getariarrak. Begira. Esperantza. Ontzia. Begira unak, begira. Dantzari txikia diru dire. Indarra, begira. Horentxe, ultzakako indarra, gero tirakako indarra. 20 berrez nola eskatzen dion, Kaiku eta Kabo urruti. Konparaketa egiten badugu, biak orain San Bertolameuren atzetik, Eta hau oso larria litzateke Santurtzirentzat. Hiru puntu jango lizkioke. Hori da. Begira, arraun pala hori, arraun hilerak, batean. Bai, baina, olatu hartu dut Donostiarrak eta hanka. Orain Getariak hanka egin dio, Donostia barretu. Beste traineru bat sartu dio. Orain lehenengo aldiz Kabo Kaikuren parean. Haze diferentziak. Haundina. Minutu erdi galduta, Kaiku eta Kabo. Ikaragarri izango da, Mikael. Minutua galdu beharratu dute. Euskalo. Horre bestea beste, esan nahi dut Donostiarra estropada handia egiten ari da. Bai. Getaria ere bai. Era bizkarrak batean, bizkia bezala, kolpe batean. Gau. Donostiarrak oraintxe, Egurra. Bai. Gozatzen ari dira. Hori transmititzen du behintzat. Getaria lekitxeraren kronoak markatzen ari da, errepikatzen, Hortxe daude, parea. Baina bigarren luzerdi honetan Donostiarrak hanka egin dio Getaria. Era bat, ies egin dio. Estropada puntu hontan. Getariak orain dantza. San Bertolameu, Kaiku eta Kabori 6 segundo. Erne, Bi traineru. Kasi hauak. Getariak beste harrigarri hartu du. Bi hartu ditu orain. 12 eurira sortzira. Adrian. Ongi. Getaria lantzan, begira. Hamar eta 23. Atera egin behar izan du. Arriskutsua hor. Olatu azkarra bai. Gara itxarrean. Bueno. Getaria bederatzira. Kaikuren denboratan, 10 eta 22. Itxarrak, 10 eta 28. Diferentziak, harrigarriak. Banderako diferentziak. Kaikuren kronoa behar baino lehenago sakatu dute. Orain da Kaiku. Bai. Kabo, bai. Parean dira, Parean dira, Kaiku eta Kabo da Cruz. Brankaz orain Donostiarra Getariari 7, 35 Kaikuri, 36 Kabori. Orain, Santurtziko 2 segunduan urrezko 2 puntu dauzka. Bueno. Ea Brankaz. Erakustaldi eman du, lehenengo luzean Donostiarrek. Brankaz.
Bai. Gain izan dira hasi eta buka. Ea orain. Referentzia, denbora guztian Donostiarra ari da markatzen orezko txandan arituko diren indartsuei begira. Eta esan ari gara Donostiarra estropada handia egiten ari dela, bai Getaria. Beste galetik, 8 segundora. Adibidez, Lekitxarrari, aurreko txandako garailari, momentu honetan 8 segundu Getaria berak ere. Andoaz, berriro ere. Boskarren kalera Getaria, laugarrenera Kabo. Beti ikusten dugu, Lekeitio. Marka da gero, atzo tirabiak Kaiko eta Santurtziren artean da, oraintxe Santurtziarra Kaiko animatzen, ibili behar, San Bertolomeu gainditzeko Ibon. Bai. Aizea, nik uste, bera, Nik iruditzen zait, etorri ezkeroztik, goizean etorri ezkeroztik, giroak osatzen ari dela. Osatzen, bai. Giroak osatzen ari dela. Zerua urdintzen. Urrengo egunetarako eta euskia. Handugu. Dena behar dugu, euskat ere bai, neurria, baina ura ere baita. Bai, zer den, Norte garaian ura nahi, eta ura datorrenean euskia nahi, eta izasmatzen. Azetu ezin. Bueno, 10 segundu, Donostiarra Getariari. Diferentzia hauek, Donostiarra eta Kaiku Kaboren artekoak, bandera irabazteko diferentziak dira, normalen, Alegia, langa gaur Donostiarrak oso jarriko duela goian. Dugarren txandako. Progresio hontan jarraitzen badu, minutu bat txandakidei, eta txandakide horiek Kaiku eta Kabo ez dira ligako apalena. Getaria bera, Lekitxarra lehen txandako garaile izan dako baino, 9 segundu azkarrago. Aiba, aurrea zuri. Tudia eta Leibar erritmoa markatuz, hemen Getariarra. Getarei! Aitu! Kampo burua nahi dira! Hemen aguanta! Barroa kakatu! Guaze biki! Atento! Bat! Txaniz eta Zelaiaran hemen, akiko lanetan. Eta barruko kamerekin, Miguel, gauza asko ikusten dira, tartean, diferentzia, arraunketan diferentzia, Behar bada, metroarekin neurtzen ez naiz joan, Getariarren toletak urrutiago, eta beraz, etxaterako garaian, arrauna, margen gehiago ditzen dute, Donostiarrei berriz, arrauna, gainerago etortzen zaie. Kaiku Kabori eusten. Zailkapen nagusian Kabo 7garrena da, 59rekin, Kaiku 9garrena 54rekin. Baina gaur, Kaiku Kabori hortzak erakusten. 37 paladan, hau arriskutsu arkaitzi norre botar, entzun diogu, hori izaten da, treniru bat presakatzen azten denean, eta patroiek hori kalera zina izaten. Gero azpitik entzun dugu orain. Atzo garbi izan zuen, bestearen bila jontzela. Arre garbi hitz egiten du. Bai. Alegia, toreroek badakitela zezena hiltzen, eta berak baduela torero zen hori, eta hori segintzuela. Elkarren berri aspalditik badutela, bi patroiek. Kastroko semeagiak. Gaur, bien entrenatzaile izan dako batek esan dit. Biak igualak. Asmatuko zenuken hori. Bai, ez dut asko pentsatu behar, asmatzen. Beno, lehenbiziko ziabogan Donostiarra eta Getariaren artean ia 7 segundo zeuden. Horrein gehiago izango dira. Iritze zait, lehen luzean, freskotasun horrekin Donostiarra, tartea nola zabaldu duen, bizkor. Egituan egin dio hanka. Eta erne, Kabo, orain Kaiku baino 2 segundu bizkorrago. Ea ziaboga. Morratzen egongo dira arraunlari horiek, une hau iristeko eta. Bai hori xe. Hor da. Behiz oso. Arazori gabe. 16 eta 23. Zer egiten duen arkaitzek, Apigarren kalera etortzen den. Anik erretxabe, bai, ongi.
Donostiarrak Fuera, Chávez, nola esan dio. 6 minutu behar izan ditu, luzea egiteko. Bai. Eta bi! Hortik atera. Eta bi! Begira, Mikel, zeu esan. Tira! Donostiarrak, orain 6 minutu. Eta lehen, barrurantz, 4 minutu eta 50. Hori ba. Minutu eta 10 segundu. Eta lehenengo luzean, 5 eta 13. Lehenengo luzetik 3. gora, ia minutu erdi. Aizearen datu ere, ikusi beharko genuke. Beti izaten da lehenbiziko luzea 3. baino azkarrago, Bai. Irteragatik eta bar. Gabo eta Kaiku. Gabo, zazpi eta mar, Kaiku 17 eta 14, eta orain, San Bertolameu atzetik utziko dituzke. Gabo, Kaiku eta noski, betxandako, aurkari izandako, Santurtz. Eta ez da luze onena izan, meirarentzat. Ondoa Donostiarra berriro ere. Tartea zabaltzen, 11 segundu ziabogan orain 14 oparia. Donostiarra begira lehenbiziko kaletik, Getaria bai, pixkanaka Badator, bai. Garbi ikusten da. Getariak lantza honak bigarren luzean bukaeran hartu ditu pare bat. Bueno, Donostiarrak azkeneko luzean, Lehen esan dut, iruditu zait azkeneko estropadetan, onenei eusteak oste egintzaie, ea bigarren txandatik. Oso abantaila adirazgarria lortzen ari da Kabo eta Kaikurekin konparaketa egiteko. Orain Kaiku atzean geratu da, Kabok sartu dizkio 5 segundu. 36. Luze ikusten dira, presari gabe, begira. Bizi bai, baina luze. Getaria. Goze begi! Bueno, 12 segundura. Urrutiago ibili dira. Atzabi berrize! Donosti zeira jarri du! Zeira nola esan duen, amegi izan da. Que cago en Dios! Zaborra que carri! Mikel, Irakoitzek behin, Irakoitxeberriak patroizelarik pulsometroan, 170 harrapatu zituen, alegia, bihotz daupada. Esan nahi nuke, hor ikusten da patroien esfortzua, zein den, hoien bihotza ere eta hoien gorputza ere, danba, ederkiari dela lanean. Gorputzei erreparatu nola duen, zein duten. Era bat. Oin bainako kirolaria dira, gaur egun patroi gehiena. Minutu bat, Donostiarrak Kaikuri txandako azkenari, minutu bat orantxe. Eta Kabori 54 segundo. Sinisten lanak, sinisten lanak. Bai, estropada handia egiten ari da, Donostiarra. Zailkapen nagusiari begira, ekitxarra jokatuko litzateke, Getariaren atzetik. Eta San Bertolameu, Kabo baino, 4 segundu bizkorrago, Argi gorria Santurtziarrentzat. Erne. Hasi Izagirren nabarmen estriborrera, eta kaleari eusten. Estropada handia Donostiarra. Hasi eta buka. Gainean. Orain ziabogan 11 ziren gogoratu, orain 13 Getariari. Getaria noski poparian eusten ari da. Trebea dira eta hortan. Atento minuto! Une baten kosta egintzaile ustea eribitu zait Donostiarrari, baina eutsi dio. Bai. Sendo datoz, konfiantza handiarekin. 200 metro! Donostiarrak Getariari 10 orain, Luze honetan bai ari da orain Getaria. Eta lehen ere amaiera egin du. San Bertolameu, Kabo baino bat bizkorrago, Erne, Kabo estutzen orain. Donostiarrarentzat atxanda. Hoi jetxira balio ezaken puntu izan daiteke. Bai, noski. Baina olatu da Donostiarrak. Bai. Azkitik pasako zaio. 0 kalera etorrita, Ibor. Bai. Erakustaldi ederra. Hor da. Donostiarra. Bai Donostiarra, 21 eta 18. Hemen Getaria. Baina olatua jarriko zaio. Ongi Getaria, Oso ongi ere. Bai Getaria.
21 eta 29 lekitxarrak baino 5 gutxiago. Eta Kabo ere 0ra dator. Meirak zenbat zituen? Denak. 22-0 8. 22-0 Konparaketan, Meira Kabo baino bat bizkorrago, azken txampak. Azken txampak erabakiko du. Hain garrantzitsua izan daiteken puntu hori. Hortxe, argi bideo finisha. Nik uste dut ezetz. Zamertolameuk. Tendu hortxe. Laua. Kabo. Bai, Kabo. Kabo, atzetik. Bi eunen. Erne, hori aldatu daiteke, Santurtziko 22-26. Hemen da Santurtzi. Kaiku, Santurtziren. Atzetik. Lau, 26 zituen, 5. Ono. Bai. Hauan bideo finishean daude, 21 eunen. Hori da. Momentuz, bekalde horretan, Zamertolameu, 5. 6. Kabo, 7. Santurtzi, 8. Kaiku, ea bukaeran, bideo finisha errepasatu eta gero iragarkien ostean, zer nolako datuak azaltzen diren hemen gure pantailetan. Ikusentzuleok, iragarkientzat azken tartea, gero ohorezko txanda, Lekeition, El Correo Bandera dugu jokoa. Arrautzaleok, agur bero bat, Lekeitiotik. Bi txanda jokatu dira, El Correo Banderaren bila Donostiarrak erreferentzia jarri digu. 21 eta 18. 2. Getaria, 3. Lekitxarra, 4. Ondarroa, gero Cabo da Cruz. Eunenekoak azkenik hor, Kaboren alde Zamertolameuren kalterako. Baina, Kaiku gero salbatu du azken postu hori eta 7. Eunenekoek jarri dute berri Santurtzi hor. Beraz, horrek esan nahi du, gora begira, erreferentzia banderarako Donostiarrako 21 eta 18. Eta bekaldean, Zamertolameu 2 puntu jandizkiola Santurtziri eta orain 3 puntura dagoela. Oso hurbil. Aurrera eritz! Bai, gurekin dugun Beñat Izagirre, Donostiarrako arraunlaria, Beñat, zorionak. Ba, eskarri asko. Bueno, Beñat, denbora zen, Donostiarra bigarren txanda honetan ez genuela ikusten, azken aldian, ez zabiltzate zuen arraunkeran esan genezake, gaur bai, gaur hasi eta buka, sekulako estropada. Bai, zorionez zoritxarrez, lehenengo tandan, hirugarren tandan ibili arraunian urte osoan zihar, zoritxarrez atzo, erorien ginen bigarren tanda honetan, eta nahimeneko lehiakide gogorra daude ala eta guztiz ere, eta uste estropada politen dugula, arraunian eharki jungea, ondo sufritu dugu kanpoa eta barrura, osake, pozik. Horre, barruan ez gauden ontzat, nola dago itxasoan, kanpoan ez dakit aizea, zertxoet jeitsi egin dela iruditu zaigu, ez dakit barrutik nola ikusi duzu? Azkenian ez dakik barruan jeitsi hori goin dan, ez dira konturatzen hortaz, baina, mugitua dago, bastante aizi sartzen da kanpoan bai baborretik, eta, komplikatu isio dagoela iruditzen zaida hasieran jeitsi ganean baino, baina, ikusiko dugu nola jartzen dan orain. Azkeneko bandera bigarren txandatik irabazi zenuten, gaur diferentziak handiak izan dira zuen txanda honetan, ez dakit amesten asteko garaia alda gaurko banderarekin. Lehenengo gozen margen nuna zen, denborikoren markatu, hori markatu dugu, orain itxoen marko dugu bestia zer egiten duten. Getaria oso gertu etorri dago handik, orduan, erreferentzi bezala, gertu dagoen talde bat izan da. Orduan itxoitea besteik ez dugu gehatzen. Gure ilusioa zen, 3. txanda hortan bandera ateatzea, ez dugu atea, baina, abia gaigan gaur ateatzeko. Bandera berdin bali dute, zorionak, eta disfrutatu momentuz lehen postu horrekin. Bai, eskarrik asko. Hemen Oriotaren eskifaia ikusten ari gara, Esteban eta Manrike hor aldaketak egitea erabaki du gaur. Estriborrean bi hori saltu dira, Mikel, aurrekaldea aldatu baita ere. Jon Olaizola, bestetik Agina Josu Ustolaza eta Baborranketik gaur, Andoni Campos. Iker Zabalaren ontzian, berriz Diego Pérez Galizia ranketik, atzo Kaion ikusi genuen. Bai, eta hoge da gaur Estriborretik, atzo Etxaniz joan zen lekuan, eta Tabero, Lekeitioko zenean, Babor espaldan. Zierbena, eta Zierbenan mugimentuak bai, eta Istriborreko banda horretan,
Kane da hanketik. Bai, jauna, eta batez Zerra. ere atzeko alderdian, Bai. Kane da, Abel Vicente, bigarrenetik bagorretik ere ikusi izan dugu, eta Urdas antepara, atzeko bi hiru tostetan. Abel Vicente Kamargoko arraunlaria zenean hortik aritzen zen. Hortik, estriborretik. Baina gaitasuna duenez bitokitan Bilanustrerekin Hori da, trukatzen ibili hori da. da, gaur Bilanustre, 5. tostan, eta patroi Aitor Lazkano. Taldaketarik ez hemen. Ibon, Baina nose Hondarribian. kontuak erraz, errazak utzi izki, aldaketarik ez. Atzo txeko estropadan, lehenbiziko kaletik, nik uste dut errendimendu one eman zuela, Ama Guadalupekoak ea gau, laugarren kale horretan. Bueno, Zierbena oraindik balizara hurbildu gabe ikusten dugu. Bai, Paskual entzun dut esan ez, Bai, zerbait bat zuen, zerbait semaforoaren bat kontuarekin. Bueno, Paskual ez, barka, Paskual ez. Pascual orain. Bai, Paskual. Ez da, Izan dago. petralduta izango da. Bai, Urdai behin dago. petralduta izango da. Lehorrean bintzat. Bai. Oraintxe sartzen Semaforoarekin. Zierbena. Uste du zerbait izan dutela. Bai, bi semaforo daude, bata lehen eta bigarren kaleen artean, eta bestea, kanpoan, 3. da 4. Eta kalearen ura ez da artean. bin, ura ez da bin. Ematen du, ura, ez dugu oso hurbil ikusten, haiei begira baitago, baina hor gora beraren bat, dirudienez bada. Calle 2-3, proba. Hala ere, zorionez gora bera txikia. Lau ontziak hortxe, bainen agindutara kokatzen. Calle 1, proba. Giroa pere horretan, Calle 4, proba. Gora edo pere egin badu, haizeak eta gehiegi ez. Bai. Bandera txuria gora. Stop regulaciones, atención. Berdea, Bai, Badoaz. ona, oso ona ere. hor eskotxean da martxan, jaun Andreo. Bandera, irabazteko, Zierbena ongi, Donostiarraren denbora hobetu behar da. 21, 18 eta 76. ¡Bien! ¡Hay una! ¡Dos piernas! Zierbena gatzo estropada bikaina egin zuen. Zierbenako Eta irudi ez da bat badu, lehenengoa, atzo ondo ari dira, bigarren baina- luzean, laugarrenaren ere bai, arraunketa nola dominatu, Zierbenak estropada ongi egin zuen. Ea gau. Begira Zierbena nola doan, estriborrera, esango nuke, hor bigarren eta bai, Bai. Zierbena estriborrera, laugarren Propio. kalearen bila, Bai, propio. bai, bai. Urdai bai behera da txekarri da, buruan. Donostiara baino segundu bat bizkorrago, Bermeo. ¡Que no! ¡Vale! ¿Vamos fuera, listo? Cójala de Diego. Ahora. No, hori hogea, azkaldiko partez, Hori da. horrezko txandan, txostropada oso ona egin da, ea zer erakusten duen. Ea, Oliarrekin, hori ere bigarrenera, begira. guti freskoak ere zartu ditu. Bai. Salsamendi. Bigarrenera, zikina saiesteko Orio eta Zierbena ere estriborren. Uste dut bandera hemen dagoela. Agarren. Normalea, bai. Eo. Aitza, ipatu dugu lehen, kirolari galdetu ere bai, eritzelankideak Beñat Izagirreri. Orain 13-14 kilometro orduko, markatzen ditu anemometroa. Silencio y rema. Horra, hau ere isiltasuna eskatu. Otra vez, calle. Ez dira baitzako gaur egun arraunlariak baindala Berritsuagoak. urtekoak baino berritsuagoak, Ibon. Bueno, lehen zenbait entrenatzaile eta patroiekin izketako aukerarik ere zegoen, Urdei bairen irtera urteko honena, Mikel, bigarren minuturako 3, 4 eta 4 segundo eta 5 segundo. Ez naiz, ausartzen hori esatera, baina Azkartxo, ona bai. Ona bai. Bigarren eta 3. laugarren luzean bai ikusi dugu. 2 minutu terdian, Ahí va esa entrada, ¿eh? utzi bat Zierbenari eta 5 segundo ondarribili, hori otartea. ¡Ay, sigue nivel! Donostiarrari 2. ¡Llegando! Aurreko txandako galeria, itzugarrizko luzea egin zuen lehenengoa, Harrigarria. aparte. Llegando. Llegando.
Txandak, grande. diferentzia. Zugarria. Va buena, Siga y grande pecho. Grande al pecho. Eta begira, Hondarribia ere sufritzen, Zierbenarekin ontziba galduta ondoko kaletik. Ahí va. Ahí va, equipo. Sigue profundo. Sigue profundo, remando proa. Zierbenari, 2 segundo. Hemen ditugu Galipoa. Estira. Bestetik, Dani Perez entrenatzailea, heldu da. Zierbenara eta ausarta, rotazioak eta egiten, da neguan gauza probatu, eta gero... Kuadrilla zabala du, eta Bai, gaur bai. bezala atzeko 3 estriborrak aldatu eta abar. Eta ikusi egin beharko da, kupoetatik liberatuta zer erabakitzen duen. Noski, abuztuan gaude, ja, kontxari begira, komentatzen dugu. Begira datoa, Segundu bakar batera hurbildu zaio Zierbena, Urdaibai. Lehena epatu duzu, Zierbena, niri atzo Zierben. Bigarren luzean, unere batean, atera zuen arraunketa, urteko arraunketarik, ontzi dena kontuan hartuta, honen txuena iruditu zitzaidan. Urdaibaiko orain, bat Zierbenari, 3 Donostiarrari. Gero tartean lekitxarra legoke orain, Hondarribia eta Orio baino, segundu bat diskorra. Deigarria, Urdaibai eta Zierbenaren diferentzia txandakidekiko da. Bai. 8 segundo, 7 eta 8 Hondarribia eta Orio hori. ¡Dais prisa! ¡Dais prisa! Gira zer dioen Lazkano. Halako egunetan, arraunketarik hartzez padalen kabo lokaiku bezala, Vamos a dar vuelta. keragarri luzea egiten da estropada. Es una ola, confianza. Maniobra buena. Beste gauza deigarri bat, Dani Perezek nolako konfiantza maila ematen dio etxeko patroi gazteari. Borja Gomez patroi hona da, Marinela, esango dugu, kantabriarra Marinela da, baina gazteari ere, noski, gaztea arrobikoa da, kupoa betetzeko ere laguntzen du, eta berriz 4 segundo, Urdaibai. 4 segundo Zierbenari, eta begira. Urruti geratu dira, Hondarribia eta Orio. Poparian asmatu beharrean dira, Poparean asmatu beharra dute, lehian sartzeko. Eta gero gaurko Urdaibai honi, Mikel. Poparean alako konfidantza ematen du. Batez ere horlako giroekin pentsasoan da Ahí Poparean. va. Ahí, remador que no pare. Sigue. Hori ikeragarri sufritzen horren metro gehiago ere bai. Bueno, maniobra. Anazkarate, hala dio, Hartu du. Balizaren gainera. 5 eta 29. Donostiarra baino 4 gutxiago. Zierbena, Baina, Hondarribia 8 hemen dator hori. Atera behar izan du, Bai. arrauna. Atera behar izan du Leizolak, bai. Hori 14. Argi, Ezkereko luze argian horiok asko sufritu du. Irarrauna Hemen sartu, errepikatuta, atera, bizkor. giratu egingo zen, Bai. hori hobea da, ez alderdiko bat. Urdaibaik Zierbenari 2 orain. 9 Hondarribia, eta 14 Oriko. Trabaja. Seguimos ahí. Orio, denbora guztiak kontuan hartuta, 7. izan ditzateke. Segundu bat, Urdaibai eta Zierbenaren artean. Jarri zaio. Nivel y remar. Dentro, más largo. Más largo. ¡Tac! Y largo, proa, estira. Estira. Nos vamos en la Nada distancia, Zierbena. Juli, ahora. ¡Ah! ¡Pega! ¡Pega! ¡Tac! ¡Pega! ¡Diferencia! Fritzen berdeak, Hondarribia 11 da. Begira zen horabide ezberdin. Hemen gorka berriz. Donostiarra 3 litzateke orantxe bertan, Zierbena etorri da Urdaibai, bigarren kalera. Zierbena eta 5 Donostiarra. Zierbena gerra zian, Bai. Kilometro gehiago egin beharko ditu, Bai, Hor norabide ezberdina dakarte, bi patroiek, Vale, bloque. Bloque y nivel. argi GPS, Garbia gune honetan, Urdaibairen branka Atento, ikusi dut. ahora, Sigue largo. Hondarribia 14ko atzerapenarekin, Ernez elkapen nagusiari begira. Hor 5 puntu, daude. Ligari gaur beste tanbatekoa eman diezaioke. Bai. Urdaibaik. Ontzi bat, horitxe. Urdaibaik hartu du, Urdaibaik hartu du, Olatu ondoa.
Concentración. Concentración. Mira, Sigue la misma grande. Disparar. Urdaibe eta Zierbena estropada ederrari dira egiten. Tira pinza. Sufritzen Hondarribia eta Orio. Batipat horiak, 19 segundoko galerarekin. Bestea, beira, indarka. Vuelve. Zierbana maniobran 4 segundora zen. Orain, 4 postera. Baina orain, Zierbana pixkanaka norabidea zuzentzen ari da. Ea norabide berri honekin zer gertatzen da. Llega, ¿listos? ¡Cambio! ¡Dale! Calleja eta Diego Pérez, erritmoa markatu. Callejarekin badu konfiantza, entrenatzaileak, Zabalak. Sigue largo. 6 segundo orain. 6 segundo, Ahí va, chavales. Hori izaten da zenbaki arriskutsua. Nos vamos, Sebas. Sigue. Vamos a juntarnos. Orain momentu honetan Donostiarraren denboratan dator Zierbena. Hondarribia laugarren alitzateke 9 segundora. Urteago ibili dira, Orbaina nozela. Bai, hori ederra da. Begiratzea. Ederra Bai. ¡Muévete! 2 segundu besterik ez, Zierbena eta Hondarribiaren artean, 2-3 segundu. Ama Guadalupekoa ere. Urbildu egin dira, Orbaina nozek prestatuta. Hau badoa, Oraintxe dunea. ¡Antes, no mirar! Sigue con la bala. Ara, ¡Dale! Donostiarra 6 segundora, bigarren alitzateke une honetan, gogoratu. Zierbenak 9-10 galera. Begira, aurreko Estropada hausten ari da Urdaibai. Aurreko pisutza hori, Ba. Hau egitean dator. Eta gaur ere poparean, egin du honek aberia. Bai, hautsi du. Begira, hor bi hiru hartu ditu. Gainera hurrengo luzean beti, Urdaibai 3. luzean, beti moldatzen dago. Hautsi du, Zierbenak norabide aldatu behar izan duenean, balizaren filatzen. Han bestea, begira, Beste olatua. Begira olatu hau. ¡Sigue! ¡Listos! Pasa olatua, ondo. ¡Sartu Miguel! Sartu Mikel. Lantzatorio ona izan da. Eta orain olatuak atzea ireki. 10 eta 16. Ai. Seguru. Eta Zierbena. Onda ere bai, oso egina jarri dio Josebak. Zierbenak 10 eta 26. Donostiarrak baina 3 gehiago. Hondarribiak 10 eta 33. Getariak baino bat gehiago. 5. alitzateke. Hemen Orio. Asko galduta Orio. Orio 7. lekitxarraren atzetik, 10 eta 54. Urrutitxo. Hori jotarra. 10 segundo Urdaibek Zierbenari. Katartean Donostiarra, 9. Maniobra ostean. 4, acelera. Dena alde, berbeotarentzat. Dena alde. Eta gaur ere, bigarren luzean, une batean, Mikel, 8. minututik aurrera, aire. Abel, acelera. Acelera, equipo. Zierbena berriro ere badoa, laugarren luzera. Gauza dauden bezala, Hondarribia orain Getariarekin hor, denbora horietan larri, 3 edo 4 puntu sartzeko aukera badu, sailkapenari begira Bermeoko eskifaio. Erne, Liga bideratzeko azte burua. Urdaibai nintzen. Izango ez da bat. Horta zaratago, itxura eta sentsazioa. Sendotasuna, konfiantza. Gaur irabazizkero. Aparte batioak. Bai. Dena. ¡Atrás! ¡Atrás! Hondarribiak orain lehenengo erronka, Getariaren denbora, hobetzeko. Zierbena ere hortxe dauka, 5 Zierbena segundora. gero 5 segundora. Llega Diego. ¡Largo! ¡Largo! Gustura jakingo nuke, Mikel, ziklistekin gertatzen den bezala, arraunlari bakoita zenbat mugitzen ari du. Hor, datuak eta publiko egiten dituzte, txirrindularitzan eta bar, edo olimpiarrerako arraunketan, munduko txapelketetan, neurriak arraunenak eta ere, bai. Hemen hori eskatzeak eitxo izango da. Urrengo urterako. Urrengo amarkadarako, Ibon. Eta horren brankaz ere,
15 diferentzia. Niretzat hau da dato. Donostiarra, bigarren txandako garailea, Zierbena baino 5 bizkorrago doa. 5 bizkorrago. Eta Getariak, luze honetan, luze hasi denetik, Hondarribiak ezin du hobetu Getariaren lan hori. 20 segundo. Orain ikusgai, Hondarribia zenbat puntu, nolabait berreskuratzeko gauza den, baldin bada. ¡Mantén ahí! ¡Dentro! ¡Se nota! ¡Dentro! ¡Dentro! ¡Arranca y lanza! ¡Arranca y lanza! ¡Ay! ¡Y lanza! Gane da, lehenengo aldiz. ¡Y lanza con espalda, no brazos! ¡Espalda! Eta Palazuelos ¡Espalda! Palazuelos hor beti, baina ¡Se nota, equipo! ¡Lanza! Banda horretan aldaketak gehiago egin ditu. Normalean titularra Luismi Billarrak, Cantabriarra, baina Kanedare horari. Hemen Hondarri. ¡Sigue llegando! Hortak iztoto talan egin, ez dago besterik. ¡Sigue llegando! Hortxe daukate Zierbena, ¡Mantén! 5 segundo. ¡Mantén! Orain, Getaria baino bat bizkorrago dago. ¡Mantén! ¡Rema! ¡Rema! Eta hauek nahi eran, begira ze diferentzia. 5 treneru. 3 puntuko errentarekin hasi du gaurko eguna Urdaibaik Hondarribiaren aurretik. Eta gaur beste 3 bat edo horri biliko dira, Gaur 8, garaitxu hontan larriago zeuden, Bermeon. Bai. 10. une batean zer izan zen ura. ¡No dudar, junta ataque! Marca, ahí va. ¡No rebotar, estamos en el tramo! Donostiarari 12 segundo, ¡Rema! Zierbenari 15. ¡Rema! Eta atzetik, hori ikeragarriari zaio hortzen Orio, berriro. momentu hontan, Lekitxarren atzetik dago. Lekitxarra 6. izango litzateke, gero Orio, jarraian Ondarro. Txanda guztietan ikusi dugu. Erori dena osotara erori dela. Gaurko guraldi honek, itxasonek ez du barkatzen. Hor behin-behineko zelkapena, Orain iruktik 6 eguko litzateke errenta. Bermeotarren abantai. Bueno, eta Zierbena sartuko litzateke Hondarribiarekin, bigarren lekurako gorrotan, 4 puntura jarriko litzake. Bueno, Hondarribiak badu lehenengo erronka esan duguna. Getariaren aurretik sartzen. Horrek dermatuko lioke laugarren izatea gaur. 3 puntu galduko lituzke Urdaibarekin. Tartea 6 bateko arrisku. Hori da. Urdaibaik buelta hartu eta Orio libratu beharko du. Arazori gabe ingo du Gorka Aramerrik. Lan erditan Urdaibaik Zierbenari borobilduta 10. Orain 17. Txanda berean, bestelako etzakiari gabe. Eta ondoko kaletik. Hori da, txanda berean eta aldameneko kaletik. Aizterra bizua, Mikel Azkarateri. Azkar, hoi baino azkarrago gari. Bai. Segurutik hotzeko. Bai, hauentzak garrantzitsua da irabaztea. Bai. Gero errenta eta baina irabaztea. Segurutik. Bai, hanka sartu gabe. Begira Azkarateri nola utzi dio, propio gehiago azkeneko une arte. 6 eta 11. Adio Sánchez. Bai, suelta Azkar nola esan dio. Begira. Propio. Ongi patroia. Zein izan da marru horren intentzioa, zabal ateratzea bigarren kalera Azkar. Bueno, Hondarribia ikusten duzue, 23 zelkapenean, Hondarribia eta Getaria hortxe parean dira, Donostiarra, gaurko jardunaldian, bigarren postuaren jabe momentuz. Eta postu horretara, hurbildu daitekeen bakarra Zierbena da, Jon. Espaldakoari kostatu zaio, hor trabatu egin zaio. Balizak ez usten. Arazoa izan dute hor Galipoa. Hor da, Zierroako denbora sorta, ikusi Orio, 7. Donostiarra, orain, 8 segundora, 8 segundora. Atzerago ibili da. 8 bederatzi. Gaurko bigarren postua, gauzak asko aldatzen espadira bentzat, Donostiarra bentzat izango. Gero Zierbena eta Hondarribia. Hondarribia 21
22ko galerarekin txandan. Begira norabideak. Zierbena bigarrenera. Gustatu zait Lazkano, Bai. Nortasun handiarekin aurrekalari izaten. Askatzeko, zabal atera nahi dudala. Bai. Begira nora doan orain. Begira nora doan. Uberaren bila. Era bateko... Uberaren bila edo lehenbizikora. Dik dau. Bai. Hala ere urruti da, Donostiarrak Zierbenari 8 segundo. Acelera! Pentsatzen ari naiz. Acelera! Donostiarrak Acelera! 2 minutu erdian Urdaibairi 10 rekuperatzea. Zinezkoa, gaurko biloari. Iruditzen zait oso zaila dela. Gainera, lanean ari dira. Eskatzen badu Zabalak hor pinganillo bidez. Zepulta erdi bat. Kontuz, hauek aterako dute, Estriborra, Amarrera joan da orain. Galleja, Rich Iglesias, Benina, Kolunga. Hemen Hondarribia, begira. Orain, Getarie baino 2 segundo bizkora. Bai, eta Hondarribia Zierbena laura du. Lau bostera, argi ama Guadalupe. Urrengo erronka hori da. Bai. Berdentzat, urrengo erronka, zailkapenean gaur 3. izatu. Baina, Getaria ere, oparian, asko ibiltzen Ongi bukatu du. Getaria... Azkar bukatu du. Bai, arriskua, dago, haien koronoa. Eso es. ¡Gora, vamos! ¡Gora, vamos! ¡Gora, vamos! ¡A la guardia de Italia, ¡Pase, va! Ez da kerature egiten. Orantxe, olatu honekin 4 segundo Getariari. ¡Hostias! ¡Haceme caso! ¡Por favor, solo nivel! Hau berotzen ari da. Hortzeko ontziago. Aquí levanta más. ¡Vendo! ¡Uno! Batimetrian ikusi duguna, hemen gehiago arrotzen da. Segituan antzematen da. 4 segundo Zierbena eta Hondarribiaren artean. Bueno, olatuakin orain. Koska hori zeira. Begira, Urdaibaik Donostiarrari orain 15. Zer den? Urdaibai egan egiten ari da. 19 segundo orain txandako aurkariari Zierbenari kanpoko balizetan tartea 15koa zen. Chavales, Mira, minuto solo llegar. ¡Rierma! ¡Listo, última hora! Alegia, alperrik ez jotzeko, Zearekin nahikoa dutela. Ligako 7. garaipena Ibon. 20 segundo. Bermeoko urdinentzat. Txandako aurkariei zugarrizko astindua. ¡Batera! ¡Sei un día! Donostiarra eta Zierbenaren artean 4 segundoko tartea. Gero Zierbenak Hondarribiari 6 azpi. Baina Hondarribiak Getariari bakarra. Hori da Hondarribiak duen arriskua. Hau da egurra atera duena gaur ere, Bou Bizkaiak. Egurra goin mailakoa. Zalen txalo artean hor da. Zuluan eta orain olatuarekin sartuko Bou dira. Bizkaia. Begira. Hala ere, 21 minututik gora, Bai! 21-0-2! Zierbena olatuan, begira. Zierbena gartu du orain. Bai. Terrible. Baina, bigarrena Donostiarra izango da, Bigarrena Donostiarra gaur. Eta Zierbena, orantxe lanak amaitzen. Donostiarrak 21 eta 18. Hortik gora Zierbena sartu da. 21-29 Getariak, Hondarribiak Getariaren aurretik. Bai Hondarribia. Hondarribia 4. Segundu terdi. Gutxiago Getariak baino. Eta hemen dator Orio. Orio Lekitxarraren atzera, 7. Ondarroaren aurretik. 0 kalera etorrita. Urdaibairen erakustaldia jaun Andreok. El Correo Banderaren 38. edizio eta Kutxabank sari nagusia Bermeoko urdinentzat. Bai Orio! 7. tokian 21 eta 54 Oriotarrentzat. Eta zailkapen nagusian orain 6 puntu. Urdaibaik Hondarribiari. Gaur beste 3. Arrantza ederra, astebururako Ibon. Bai, arrantza zoragarria 2 bandera. Eta begira, liga ere oso ongi bideratu. Aurkari zuzena, 6 da. Egurra sartu dio. Eta Zierbenari 11 puntu. Bai. Eta diferentziak, Mikel, eta lehen aipatu duguna, emaitza zaratago, ematen ari den itxura, alegia, estropadak ez du nahi erara esango, baina gainetik dagoela, argi eta garbi, hor daude, datuak beste bandera bat gehiago, historikoan ere aurretik jarriko da, 94-rekin,
eta niri honek, ligak dagoeneko 21 urteko ibilbidea badu, eta gare bateko Astillero, eta 2009ko Castro, 2015-16 Hondarribia, eta holako ontzi handiak datozkit gogora. Ze ikuspegi derra, Ibon? Bai. Bueno, hemen, Lekeitio. Eta ze posa. Banaka bere mutil guztiak agurtzen soriontzen ari da Gorka Aranberri. Herrian bandera. Herriko semea. Bai. Ondoko ere, ari da pixkanaka hor, leku eske, Galiziarra atea jotzen aspaldi hasi zen. Kaionentzat aurkari gogorra, Zabalak gaur Lekeitioko bisemeak, bai Goikotxea, Tabero eta Kalleja, barruan. Eta hau zailkapena, 21-0-2, Urdaiberena. Donostiarrak, 21 eta 18 segundo gehiago. 3. Zierbena. 4. Hondarribia. 5. Getaria. 6. Lekitxarra. Etxean, Txukun. 7. Orillo. 8. Ondarroa. Gero Cabo da Cruz. 10. Samertolameu. Kaiko 11. Eta azken postuan Santurtzi. Zailkapena nagusia ikusiko dugu orain. Goitik errenta ederra hartzen, Urdaibai 6 puntu, 123 ditu, Hondarribiak 117. Eta bekaldean gauzak estutzen ari dira. Aizter izango ditugu datu guzti horiek pantailetan, eta protagonistak ere bai, Eritz Hernandez lankidearen eskutik. Zaleak dantzan alde batera eta bestera, aurrera Eritz! Bai, gurekin dugu Gorka Aranberri, Urdaibaiko patroia, gaur ere grifartxu. Gorka, atzo, pausotxo bat eman batzen duten ligan, gaur beste horren beste. Bai, hola txijungoa. Estropaz estropa eta hiliak banaka kenduz, eta hau hola izangoa. Urrengo iraila bukera arte, hola segiko dugu, eta esaten bezala, liga irabazi nahi dunak, ezin du fallatu. Hor aurren ibili nahi dunak beti euneko una eman berdeu, bai atzo eta bai gaur indegun bezala, atzo euneko una eman da sufritu ingeniun bukaeran, eta gaur zeon itxasuakin etzeon brometako giroikan, eta ekipoa mentalizauta atea da, zerillo, estropa nivelik oneneko inbergen nula, ez galtzeko, eta irabazteko zezanik ez, eta behitu. Estropa zoragarri bat, holako itxasotan pasatzeana, estropak puskatu iteia, olaton alde batez ere, baina gaur nik uste kanpoak, nik uste ketio asmatu duela barroa baino. Barroare asmatu dugu, baina ezoikoa gurian kanpoak da, kanpoak disfrutatu, asko disfrutatu du. Bai, gaur, patroientzako itxasoa dago hemen Lekeitio normalean gertatzen den bezala. Ez dakit, zure arranlauriak nekatute ongo da, baina patroi hau ere pentsatzen du baietz, ez? Trainerua gogortzeko lana ugari, ziabogetan ere olatuak, ez dakit. Bai, hemen talde lana da, hemen 14 sartzeganak baki usertatatzegan. Untzila armauta eman nahi bali madeu, patroia ikasi ingo baina arrolarik inin berdu arraunen, eta gaur hauek hildu inbertzana arraunenin, eta hauek arraunen ite bali madeu patroia bigarrengo mapan gehatzea. Eta kriston estropa indue. Nik zuzenek hartzia hoxea lana, eta hauek soka igualetikan, ustarri beren jarri eta danak batea tiatzia, hoxe izan da nire lana. Abantaia ederra, sailkapenean, eta orain Galiziara goaz, beti arriskutsua den Galizia, ez da errekako, aizeak, ez da espero duzu Galiziako estropadetan? Ba, eozer gauza, ikusten nahi ganakin, eozer gauza, baina, Bermeoi beti ondo etorri izan zailo Galiziko urak, eta ala izaten segitzia espero dugu, eta hoxe, gaur berriz disfrutatu, beste aste bate ondo atakatu, badaki zein berdeun, eta hori lantzen segi, geota errexo gauzak ateatzeko. Zorionak eta disfrutatu Gorka. Eskerrik asko. Bueno, Gorka Aranberriren hausnarketa eta sari banaketaren garaia ere bai. Gaur 12 puntu Larrinagarentzat. Bueno, gaur konforme, Mikel. Gaur konforme nago. Etxegoien ez da izango konforme, puntu bakarra jaso duta. Triñanesek 11, Eizagirrek 10 da Aranberrik 9. Eta Unas Eizagirre lidertzan 75 punturekin, Gorka Aranberrik 74, hirugarren Amunarriz 74rekin. Ematen du saria, Eizagirre eta Aranberriren artean egon daitekeela. Hala ematen du, puntuazio sistema celebronekin, zer gertatzen da? Hauxe da, patroien
puntu banaketa gaurkoari dagokio sailkapena lehenengoz. Bandera! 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 ¡Sei Udilla! ¡Sei Udilla! ¡Sei Udilla! ¡Qué buena taller! ¡Qué buena tablero! 15 últimas. ¡Va! ¡Vuelve! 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 ¡Rema! ¡Ay! ¡Qué buena, Risi! ¡Largo! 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 ¡Calma! ¡Llega! ¡Ta, ta, ta! ¡Ta, ta, ta! ¡Sí! Nekatuta bai, baina itota aurreko astean bezala ez, eh? Ez. Ederki bukatu dute gaur Bermeotarre. Beste bueltardi bat. Bai. Egon gozen, Mikel. Egongo zen behar izan eskero. Egon gozen ez. Zarien bila, hor da, Bo Bizkaia trainerua bere arraunari guztiekin, eta patroia agintarien ontzira doa. Gorkak ere zenbat garren haute du, Hori Irabazi eta irabazi. Bingen Zupiria jaunak. Lehenengoz elastikoa. Lideraren elastikoa. Eman dio kultura eta hizkuntza politikarako sailburuak. Eta bide batez Eusko Jaurlaritzako bozera maile den Bingen Zupiria. Hor da. Ligako presidentearen zoriona baita ere. Rodrigo jaunarena, txapela. Dena biltzen ari da. Oskaren egin ez nola jantzi duen. Beste danak. Gustura dabil, gustura, Mikel. Adarra jotzeko gogoa. Bai. Erraz agertzen da. Bai. Gauzak ongi, zailkapena ikusita, banderak bilduta. Gauzak ongi doatzenean. Grifarratzea joarpegian kabitzen. Zorionak, Bermeotarrei, Aranberriri, Bilekitxarrei ere bai. Hori da. Erakustaldi latza eman dute asteburu honetan. Eta orain Ander Aldazabal jaunak Lekeitioko alkateak eman da El Correo Banderaren 28. edizio honetan Bermeotarrak nagusi. Taber hori, Lekitxarrari bandera eman dio. Eta bado ontzira orain. Zabala jaunak zer esango du gaur. Osik izango da. Gustura. Iker Zabala gustura dabil. Liga oso ondo bideratuta du. Estualdi kalanta pasa zuen, gaur sortzi. Kalanta, hori ba. Kantitako pasa zuen gaur sortzi. Ondarribia hor da. Santurtziko banderan. 6 puntura. 123 Urdaibaik, Ondarribiak 117, Zierbenak 112. Gero Donostiarra da laugarren. Horrezko txandakoak oiek. Bandera galtzatzeko pronto. Agindua. ¡Gora Rauna Butilla! Zorionak! Bermeo Urdaibaiko partaide guztiei. Hemen da. Lekeitio uretan garaile, Lekeitioko uretan. Bo Bizkaia! Bueno, beste dato batzuk ere baditugu prest. Lehenengoz, haizearen
Bermeoko zaleak Lekeitiora eta gaur ere, begira hor zema etorri diren, Galiziako estropadak aipatu dituzu, Mikel, eta bueno, aipatuko nuke, igandean gaur 8 Boilon izango garela, bete-beteko aizetokia da hori, eta gero bestea, Moañako estropada, Moaña ez Tirango ere muan, baizik eta Meirak antolatzen duen estropadako ere muan. Galizian 2 aldiz, joan gara, Teka Ligarekin, Meirako zera horretara, eremu horretara, eta, bueno, alde horretatik ezagutu bai, baina tamaina batean, ura ere, batea tartean, oso batea tartean jokatzen den eremua da, Meirako. Halaxe da. Bueno, gaurko eguna berezia Lekeition. Baita ere, Angel Mari Gallete Beitia, gure lankidearentzat esan dizuegulen azken laneguna, hemendik aurrera, libre, lanera joan beharrik ez, erabili denbora, aprobetxatu eta gozatu lankide. Eta bagoaz orain azken agurraren garaia heldu denean, errepasatuko dugu alde batetik ze garaipen handia lortu duen emakumeen lehian Donostia Arraun Lagunakek, eta nola sendotu duen baita ere, bere lidergoa, bere nagusitasuna, Bermeo Urdaibaik. Baina, estropada falta dira, eta hau biziri dago, batetik orain esan duguna, Galizian, estropada eremu exigenteak, batipat aizea dugunean eta broma gutxi izaten daan, eta gero handik etorri, eta Zarauzko ikurriña, eta oraindik abuztua mamitsu izango da. Bueno, beste 6 estropada falta dituzte, Eusko Label Liga kontziek, Euskotrenekoek 4 baino ez esango dut, eta alde horretatik, Arraun Lagunakek Liga. Dabiltzala eta azkenean zelkapena horren isla baino ez da. Halaxe da, ea zer dioen uretan izan dugu lankideak, Eritz Hernandez, zure azken iritzi hori behar dugu. Bueno, lehen da bizi, niretzako, nire eskuminak ere, Angel Mari Gallete Beitiarentzako, hemendik aurrerakoa disfruta dezala, merezi du eta gainontzean, atzo komentatu genuena, lidertzak sendotu ziren atzo, gaur are gehiago hemendik aurrera, Oriok Euskotren Ligan ezin du huts gehiagorik egin, eta Hondarribiak gaur huts egin du, gaur Urdaibaik ere abantaila erosoagoa lortu du, baina datorren astean komentatu duzuen bezala, Galiziara goaz eta badakizue nola hasi genuen denboraldia lehenengo estropada hori etzen egin, bigarrenean itxaso txarrak, sailkapen arraroak, bera, ikusiko dugu, datorren astean Galizian zer ematen duten kirolari haundi horiek, eta bueno, gu behintzat orain itxaseko olatuen babespean gaira, eta ja gure erretiro ere bagoaz hartzera, beraz, datorren asteburura arte indar berrituta bueltatuko gera eta. Eritz, atzo baino lasaiago joango gara etxe aldera ibon. Lehorrago, bai? Lehorrago, eta oainikan egun ederra dugu aurretik argitxua, eta aprobetxatuko dugu pixka bat. Bueno, Galiziara, Mikel. Asteburuan, hori da, Moaña eta Boiro. Halaxe da. Bueno, ikusentzuleok, gozatu eta gogoratu larunbat arratsaldean, zuzenan izango dituzuela estropadak Euskal Telebista. Gora tainero estropadak eta ondo bizi.